Beti izan du pintzel bat eskuan, txikitatik bere burua artista bezala ikusi du. Arte ederretan lizentziatua, bere obrek Nafarroako hainbat jauregi bisitatu dituzte, hala nola Zangozako Baie Santoro eta Iruñeko Ziudadelako bolborategia. Baliabide berriak esperimentatu dituen arren, arte tradizionalaz ere gozatzen du. Tinta txinatarrak sortzen dituen mugimenduek artista harrapatu dute. Forma ezberdinek gogo eta egitera gonbidatzen diote. Gaur Naroa Armendariz artistarekin solasten dugu. Kaixo, Naroa, zer moduz? Kaixo, oso ongi, mila esker. Naroa, zer da artea zuretzat? Bueno, artea nire ikuspuntutik, bi ikuspuntutatik ikusi behar da, alde batetatik artistaren ikuspegitik, modu individualean, eta beste bat gizarte mailan. Zen nire ikuspuntutik bi funtzio ezberdin betetzen ditu. Modu individualan artistarentzako artea da mundua eta bere burua ulertzeko bide bat. Eta baita ere bere burua adierazi ahal izateko bide bat. Eta gizarte mailan ordea nire ikuspuntutik da gizarteak duen errekurso hoberenetarikoa gizartea heldutzeko eta hobetzeko. Eta Naroa Armendarizen artea nolakoa da? Bueno, hau oso zaila da galdera erantzutea. Oraindik bilatzen nabilegia da, azkeneko urteetan zentratu izan naizela asko bai arte tradizionala edo nire kasuan pintura eta teknologia berriak batzen. Ez soilik erantzun estetiko batengatik, baizik eta simbolikoki ere gauza bakoitzak dakarrenarengatik. Nire ikuspuntutik arte tradizionala edo nire kasuan pintura oinarria ematen digu, gure sustraiak dira tradizioak azkenean. Orduan, simbolikoki oinarria, sakontasuna, ezagutza ekartzen digu arte tradizionalak eta pinturak, eta ordea teknologia berriak zabaltzeko, gure burua zabaltzeko aukera ekartzen digu. Azken aldian baliabide ugari iritsi dira, eta zuk horiek hartu eta horiekin artea egin duzu. Zergatik? Bueno, arrazoi ezberdinak egon dira honetarako. Alde batetatik nire pintura nik beti ikusi izan dut oso serioa dela, oso sakona, oso denbora eta sentsibilitatea eskatzen duen zerbait, eta nire pintura. Eta alde batetatik hori nire ezaugarri bat da, baina ni ez naiz guztizola. Eta orduan beti behar nuen beste alderdi bat ateratzen, nire beste alderdi bat. Eta hau aurkitu dut animazioaren bitartez, animazioa digitalaren bitartez. Nire proiektua da pintura, kuadroak bukatuta daudenean, argazki ateratzen diat eta horren gainean animazioak egiten ditut. Eta erakusketetan jartzen dut kuadroa QR batekin eta QR-a ikusi dezakezu animazioa. Eta animazio hauek alaitasuna eta arintasuna ematen dioten nire obrari, eta hau niretzako garrantzitsua da. Egiten duzun beste gauza bat metabertsoa da, metabertsoan artea sortu. Zer da espazio eta esparru handi hau? Bueno, metabertsoa da kontzeptua oraindik sortzen ari dena, gaur egun eraikitzen ari garena. Nire ikuspuntutik etorkizunean gure interneta izango da metabertsoa, izango internet inmersiboa dena. Gaur egun, teknologia oraindik ez da horretara llegatu, orduan gaur egun metabertsoa ditzen diogu sortzen ditugun espazio digitalei inmertsiboak direnak eta interakzioa ere eskaintzen dutenak. Eta gainera, realitatea areagotua edo virtualarekin lotura duten espazioiei deitzen diogu metabertsoa gaur egun. Gustatuko litzaidake horren inguruan, tinta txinatarra eta metabertsoaren inguruko erakusketaren inguruan hitz egitea. Bueno, hau izan zen, aurreko udaran izan nuen erakusketa bat, Iruñako Ziudadelako bolborategi aretoan, eta bertan egin izan nuena zen nire betiko lana pinturarekin, arte tradizionalarekin ara eraman nuen, baina animazioak sartuta eta horretaz gainera bestelako gauzak ere sartu nituen.
Hala nola, nire ikerketa lana, ze pinturan beti ikerketa lana egiten dut, eraman dituen hor ikerketa laneko proiektutxo batzuk, gero bideo instalazio bat ere txartu nuen eta horretaz gainera egin nuen gela horretako bikia digitalean. Eta hori da metabertsora eraman nuen espazioa. Eta bertan ikusi genezaken gela aretoan ikusten zen erakusketa berdina, baina animazioak ikusi genitzakeen oso hundian, zineman egongo bagina bezala. Erabili zenituen realitate virtualeko betaurrekoak, baina baita web orrialdean ikusi daitezke artelan horiek, ezta? Orduan bertan ez da estatikoa eta gainera animazioak gehitu zenituen. Bai, metabertsoa gauza asko eskaintzen ditu gaur egun. Ez da soilik, noski erakusketan ere oso lagungarria izan zen, ze oso ongi funtzionatu zuten betaurrekoek, oso divertigarria izan zen, jendeak oso pozik ateratzen zen erakusketatik, eta parte batetan betaurrekoen erabilerengatik izan zen. Baina horretaz aparte, eta nik uste dut interesgarriena dela, metabertsoaren inguruan dela, ematen diola erakusketari iraunkortasuna. Ze erakusketa guztietan niri gertatu izan zait, erakusketa bukatuta kriston hutsunea sentitzen nuela. Eta hor, kriston lana da, erakusketa bat antolatzea, eta baten bukatu da, eta ja ez dago ezerrez, ez? Orduan, metabertsoaren espazio digital horrek ematen duena da iraunkortasun bat erakusketari. Gaur egun, nahiz eta duela urtebete bukatu zela erakusketa, jendea sartu daiteke, ikusi dezake, eta gainera, munduko edozein puntatik sartu daiteke pertsona bat. Orduan hori nire ikuspuntutik oso interesgarria da artistarentzako. Eta aipatu dugu lan gehienek tinta txinatarra eramaten dute. Zer liluratzen zaitu material horretatik? Bai, azkeneko urteetan egia da, asko zentratu izan nahi zenla tinta txinatarran. Egia da ere nire proiektuetan teknikaldatu egiten dudala proiektuaren arabera. Dena den, tinta txinatarrean zergatik zentratu nintzen, liluratu egin ninduen hasieratik ikusteak nola tinta tanta bat botatzerakoan nola zabaltzen den ikusteak. Horrek atrapatu egiten hau guztiz eta oso ederra delako eta gainera kriston lasaitasuna transmititzen didalako. Nik meditazioa egiten dut aspaldi, urteak daramat meditazioa egiten, eta oso sentsazio parekoa lortzen dut gauza batekin eta bestearekin. Orduan, hasi nintzenean proiektuarekin, hasi nintzen tantak botatzen, pilo bat egin nituen, paper pilo bat egin nituen, eta horrek sortu zidan hori ikertzeko gogoak eta horrekin lan egiteko gogoak. Orduan, hori da, prozesuan bertan, pintatzen zaudela, gertatzen dena da, liluratzen nauena, tarrapatzen nauena, gero lan egin ahal izateko. Eta gainera, sentsazio hori ere, bukaerako kuadroan ere antzeman daiteke. Ez da soilik prozesuan gertatzen den zerbait, baizik eta tinta txinatarraren estetika bera kuadroetan, baita ere lasaitasun hori, zentramendu hori adierazten du. Eta hausnarketa bat egitearren, noraino iritsiko da artea? Bueno, hori jakitera. Jakitera oso zaila da. Baina egia da, nik metabertsoen kontuarekin badaukat amets bat bezalakoa, arte proiektu baterako, gaur egun gauzatu ezin dena, edo nik bintzat ezin dudana egin teknologia oraindik ez dagoelako oso aurreratuta, baina nahi gustatuko litzaidake demagun bagaudela espazio virtual batetan, gela batetan, areto batetan, eta ikusten dugula kuadro bat zintzilikatuta paretan. Nahi gustatuko litzaidake kuadro horren barruan sartu alizatea eta bertan bizi alizatea esperientzia, ez? Dauden trazuak, dauden elementuak, dauden koloreak, horren barnean murgilduta sentitza. Inkluso, nire ametsa da, kuadroa transformatu alizatea, hor barruan zaudela, aldin badagolako tanta gota handi bat, hori mugitu, alde batera eta bestera eraman gauzak, eta baina ateratzen zarela kuadrotik, begiratu eta kuadroa eraldatu dela ikustea. Hori niri pilo gustatuko litzaidako alako jolas antzeko artelanak sortzea inmersiboak direnak. Baina, oraingoz, ametsa da. Ametsa etorkizuna, eta atzera egiten badugu, zuk ere arte tradizionalean ibilbide luzea duzu, figurazioan, abstrakzioan, zein mugimendurekin sentitzen zara erosoago?
Bueno, nik proiektuaren arabera lan egiten dut. Orduan, proiektuaren arabera lantzen dut estiloa. Beti badaukat nire hildoa, nire estilo propioa, baina figurazioa eta abstrakzioaren artean mugitu egiten naiz. Egia da, azkeneko urteetan ja egiten dudan figurazioa oso abstraktua dela, batez ere abstrakzioan mugitu egiten naiz. Eta mugimendu historiko bat aukeratu beharko banu, izango litzateke espresionismo abstraktua. Espresionismo abstraktuarekin geldituko nintzake. Eta gaur egun ere estilo hori erabiltzen duzu? Bai, horretan nago espresionismo abstraktuarekin, gehigarriekin, baina bai, horretan mugitzen naiz. Eta erreferenterik alduzu esparru horretan? Bueno, erreferentea baditut artista pilo oso gustoko ditudanak, baina egia esan nik pintatzerako momentuan behar dut burua hustu eta erreferente guztiak alde batetara utzi. Hau niretzako funtsezkoa da, ze bestela ezin dut lanik egin. Orduan, badaude artistak oso gustoko ditudanak, Clifford Steele, Ken Kurohiro, Gauxingian adibidez da bestela tinta txinatarra erabiltzen duena. Baina, hori dira erreferenteak izan daitezke, hori inkonsienteen igual badaude lanean, baina nik lan egiten dudanean behar dut burua bareto, de hecho meditazio egiten dut, pintatu baino lehen, beti ze behar dut burua baretu eta gorputzari bidea eman, edo agintea eman. Eta Galeria Kanbaseko erakusketan itsasoaren mugimendua isladatu zenuen, zein da giltza, mugimendua, sakontasuna eta argia lantzeko? Bueno, nire kasuan, horretan lanean sartu nintzen, ze naiz eta Iruñakoa izan, niretzat itsasoa oso garrantzitsua da, ez? Berpiztu egiten hau, berindartu eta beti noizbehinka behar dut itsasora joan. Eta horretaz jabetu nintzenean, pentsatzen jarri nintzenean zergatik gertatzen zitzaidan hori, ez? Ea, ze kualitate duen itsasoak hori helarazteko niri. Eta orduan hori pentsatzen, ailegatu nintzen konklusio horretara, hain zuzen ere 3 gauza horiek zirela itsasoak zeukana eta berpiztu egiten nindutenak. Bai bertako argia, bai sakontasuna eta baita mugimendua ere. Eta orduan abia puntua hori izan zen, giltza hori izan zen, niri sortzen didan hori transmititzeko eta aztertzeko nahia izan zen. Gaina azken kuadroetan beltza, grisa eta txuria ikusten dut, baina beste kuadro horietan itsasoarena urdina gailentzen zen, ezta? Bai, urdina, itsasoko koloreak, urdinak, berdeak, marroiak inkluso, bai. Koloreari dagokionez, gustatzen zaizu esperimentatzea edo zer egiten duzu kolorearekin? Bai, kolorea da pinturaren beste elementu bat, niretzako pinturan eta bereziki abstrakzioan, baina pintura guztian, garrantzitsuena da kolorea, trazua eta konposizioa, ez? Eta nire kasuan ere nik egiten dut mugimendua, niretzako mugimendua oso garrantzitsua da nire artelan guztietan, abstraktuan bereziki. Beti da bilatzen dudan zerbait. De hecho, espresionismo abstraktuan adibidez, bereziki geretzen ziren beste elementu horiekin, trazuekin, kolorearekin eta konposizioarekin. Nik ere gehitu egiten diot mugimendua. Eta kolorea da beste elementu bat, tinta txinatarrarekin, txuria, beltza eta grisera mugatzen gara, baina bestelako kuadroetan kolorea da oso gauza funtsezkoa. De hecho, nik normalean pintatzen hasten naizenean, pentsatzen dudan lehendabiziko gauza da ea ze kolore behar dudan. Ze kolore, ze motatako teksturak, ze trazu, ze mugimendu edo mugimendu falta behar dudan, eta bertatik abiatzen naiz, lehendabizikoa da beti kolorea. Kolorea behar dudan, txuri beltza behar dudan, zer behar. Eta artearen hizkuntza ezberdinez aritu gara, euskarak ere badu bere lekua artean? Bueno, badu. Nire kasuan pinturan, zaila da, ez hori ikusten, baina bai egiten ditugun hitzaldietan edo gauza ezberdinetan, antolatzen ditugun gauzetan, lekua izan dezake nire kasuan hitzaldietan, depende antolatzaileen araberakoa da. Depende nork antolatzen duen eta zein den helburua euskaraz edo erderaz egiten dut. Eta gero bestela ere erakusketara datorrenean jendea eta jendearen arabera. Eta etorkizunari begira, Aroa, proiekturik baduzu buruan? Bai, baditut, oraintxe hortan proiektu pilo eta gauza pilotan sartuta nago. Datorren urterako baditut oraingoz behintzat beste 2 erakusketa, horietako bat izango da Bilbon, Aire Galerian,
Eta gero gainera jarri naiz lanean ere musikalariekin, egiteko arte interdisciplinarrarekin lanean, proiektutxo bat egingo dugu, eta hemendik urte betera edo ja prest izango duguna. Bueno, hau eta gauza askoz ere gehiago, baina bueno, ja aigatuko dira, bai, orain nago atope nago artearekin. Pentsatzen dut gogotsu egon ez zarela, ezta? Bai, oso gogotsu eta oso lanpetuta hori gauzak, bai. Naroa egonen gara oso gertu zure proiektuetatik, mila esker gurekin egoteagatik eta ondo izan. Mila esker zuei.